Egunon eta ongi etorriak 2024 urte berri hontako lehen irratsaiora. Eta baita urtarrileko aurreneko irratsaiora noski. Ongi etorri ezazu irratira! Gaur ikasturte honetako 12. irratsaioa dugu. Beste ostiral batez, gure herriko eta eskolako kontuen berri emateko asmoz gerturatu gara gure estudiora. Soinu teknikari lanetan Izaro Saizar eta gaurkoan mikrofonoaren beste aldean ni neu, Naroa Fernandez. Urtarriak 12 goizeko 10:06 minutu dien hontan, esazutari lanak egiteko asmotan, eskolako ikasle talde bat gerturatu zaigu estudiora. 5B mailakoak hain zuzen ere. Nortzuk etorri zarete gaurkoan? Egunon eta ongi etorriak zuen irratira. Ongi etorri ezazu irratira. Bosbekoak gara eta etorri gara zuen estudiotara ezazutari lanak egitera. Egunon, Nora, Imane, Martin, Dorian, Ekaitz, Mikel, Erik, Arnau, Matias, Pablo, Amanda eta Dela gara. Ongi etorri eta goazen astea! Mundua gaur bukatzen dela badaki, zeru beltzea zu festan zumen dibi, lurra lehertzen eta airean dantzari. Gaur bukatzen dela badaki, zeru beltzea zu festan zumen dibi, lurra lehertzen eta airean dantzari. Bero geldi ezina da, lehen musua. Euskal Herriko txoko batzutan dagoneko elur pixko bat botatzen hasi duela dirudi. Hala ere, egie da iragarri zuen amino gutxo izan dela. Eta jarraian Imanek asteburu honetan izango dugun eguraldiaren berri emanen digu. Imane, nahi duzunean?
Kaixo lagunak, ni Imane naiz, eta asteburu honetan izango dugun eguraldiari buruz hitz egingo dizuet. Gaur ostirala da, zerua oso deitsu egongo da, eta noizbehinka euria egingo du. Batez ere, egunaren lehenengo partean, elur-kota 400-700 metro artean kokatuko da. Ipar haizea nagusi, temperatura minimoetan aldaketarik ez edo gutxi jaitziko dira. Maximoetan aldaketarik ez edo gutxi igoko dira. Bihar, larunbata, 12 gradu egingo ditu. Igandean, 16 gradutara ailegatuko da. Baina tarteko eguzkia ikusteko aukera izango dugu. Iman, eta zuk zer uste duzu, elurra egingo duela edo ez duela egingo? Uste duze, bai. Pixkoa bai, zueri gustatzen, bai, aber egiten duen, zueri gustatzen zaizue? Elurra? Bai, asko. Espero dut egitea. Ze gustatzen zaizu, elurra egiten duen trineoekin ibiltzea? Elur bola botatzea irakasleei? Ze gustatzen zaizue? Hori. Zer esan? Elurra botatzea irakasleai. Bora egitea eta botatzea. Odiok bitxoak. Bueno, ja lanea buelta honetan, eskolara bueltan, gabonetan nahiko rosko jan ditu, turroi, bueno, jan ditugu, eta urte berrekin, hasi beharko du pixkoa janari osasuntxue jaten, ez da? Orduan, Martineko hain esanen digu, jangelan zer eukiko dugun gaur bazkaltzeko. Martin, nahi dozonen? Kaixo, ni Martin naiz eta gaurko jangelako menua aurkeztuko dizuet. Lehenengo platera dilistak patatekin. Bigarren platera txala erregozia barazkekin. Eta postrerako fruta fresko. Ze ona, ja behar genuen horrelako garbiketa bat gorputzaren zat, ez da, Martin? Bai. Hori. Amacho gaur nahi dut fandango, que vengo con todo el comando. Ta mundua bukatzen bada, que nos pille bailando. Depositoa ezin bete, egunero lanean tatxidoak zarete. Ding-dong, llegó su paquete, beste txoio bat interneten. Zuek ardazkak zarete, por los cojones lete. Orain gazteriak izarren hautsa degradau piquete. Cubata y tapete, este burudo, gastando billete. Vámonos del lío, chuti, salto ta jauzi. Amacho gaur nahi dut fandango, que vengo con todo el comando. Ta mundua bukatzen bada, que nos pille bailando. Amacho gaur nahi dut fandango, que vengo con todo el comando. Ta mundua bukatzen bada, que nos pille bailando. Bueno, ze martxa daun hemen, sazo estudiotan. Hau dau gerrik moitzea. Jarraian asmakizunen tarteari ekingo diogu. Hori dela eta pasaden urteko azken asmakizunen irabazlea zein den esanen dugu, 2023ko azken asmakizunena. Gogoratu erantzunak tximinia eta ordua zirela.
Hori dela eta, ber, Amanda, ekarriko didazu asmakizunen kutxa? Kutxa txuria, gogoratu bai, kutxa txuria asmakizunen, akarri hori, hori da. A ber, nasiko dugu. Uepa, behitu bat lurrera hori da, hartuko dugu hori. A ber, nor den zorte duna, a ber. Espera, utzuk usten horrena. Aspaldikoa da. Bueno, a ver. A ber, esango duzu? A ber, esan irabazlearen izena. Amitz. Aritz, eta ze mailatakoa da? Ez, bost ez. A ber, gerturatu esan, hau ze zenbaki da? Bibe. Esan? Amitz. Aritz? Aritz bibe. Hori da, zorionak Aritz. Gero badakizu pati orduan gerturatu gure esazu estudiotikan eta hementxe izango duzu zure saria prest. Maitasunaren gotorleku zara guretzat, hemen gara Anbotoko dama. Zezen gorriaren babesean zurekoa, betirako aralarko dama. Zutan jantzi zara nire bihotza, eguzki loreak zuri begira dira, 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 Hemen gara Anbotoko dama. Zutan jantzi zara nire bihotza, eguzki loreak zuri begira dira, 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 dira. Unai, bota nahi dituzunean asmakizunak, asmatzen ditugun. A ber, bota pinua. Lehenengo asmakizuna. Jateko erabiltzen da, burdinezkoa da eta 3 punta dauzka. Zer da? Jateko erabiltzen da, burdinezkoa da, eta 3 punta dauzka. Gogoratu, hartu paper txuria, jarri zuen izena bizenak, maila, eta erantzun zuzena. Bigarren asmakizuna. Luma bat bezain arrinagoa da, baina munduko pertsona indartsuenak ere ezin du altxatu. Zer da? Luma bat bezain arina da, baina munduko pertsona indartsuenak ere ezin du altxatu. Ez dakit ze izan daiteke? A ber, esan berriro, Unai. Hirugarren asmakizuna. Horia eta berdea da, eta ere bai pepitak dauzka. Zer da? Horia eta berdea da eta pepitak ditu.
Laugarren asmakizuna. Bi izarrek talka egin zuten eta unibertsoa sortu zen. Nola deitzen da estanda? Zer da? Oso ona, bi izarrek talka egin zuten eta unibertsoa sortu zen. Nola izena du estanda horrek? Primeran eta jarraian txistei emango diegu pausoa. Matias, nahi duzunean, bota txistea. Vale. Bi emakume elkartu dira, eta batak besteri esan dio. Nire senarra aingeru bat da, hau sortzea. Erantzun dio besteak, niri oraindik ere bizirik dago. Osongi, bota aurrengo txistea. Gizon bat medikuaren gana joan zen, eta esan dio, mediku, jaun arazo bat dauzka, nire puskaren ez dute usain, hori ez da posible, bota ezasun bat oraintxe bertan. Prrr. Hori oso larri da, ebankuntza bat behar duzu, ipurdia ez, gizona ez, sudurrean. Ona, txistea. Sudurra moztu beharko diote orduan, ez da? Eta hurrengo txistea? Umea bat lagunari, niraita 10 urtean ez da hile mostean, zer bada? Artista bat da ez, buruzoila. Donantea, hile donantea. Iritsi gara irratsaioko zuzeneko lehiaketara, ona bostekoa zuzeneko gela batekin konektatuko dugu, eta izenburuak dioen bezala, bosteko eman beharko digute. Hau da, 5 galdera zein proba ezberdin gainditu beharko dituzte talde lanean, saria irabazteko. Bale? Hori dela eta gela batekin konektatzen saiatuko gara. Hemen txari da izaro kableak moitzen ziztu bizin. Eta, gela batera deituko dugu. Eta ea sortea daukagun eta posible dugun harremanetan jartzea. Zer badakizute, zuzeneko dei hauek eta zuzenean egin beharreko ekintza hauek, batzutan arazoak ematen dituztela. A ber? Sartu entxufea, sartu agian ongi dago sartuta entxufea? A ber. Eske ordenagailu honek zulo deixente ditu, eta ber, ezkerren sartu behar den, eskuinen. A ber. Aurikularretatik entzuteko moduan deia. Bale, ari gara deika. A ber, ze geletara igan deika. Izaro bakarrik daki. Begira, badirudi.
Egunon. Egunon. Egunon, ze talderekin ari gara hitz egiten? Bueno, badirudi entzun digutela. A ber. Egunon. Bueno, ze talderekin konektatu dugu? Hirugarren berekin, ederto. Bueno, badakizute ez da, oain egin behar batzuk dituzutela hemen, bostekoa irabazteko? Prest zaudete? Bueno, a ber, hasiko ga, probekin, a ber, Iriki ongi belarriko zuloak, Iriki ongi. Gelako bi ikasle, bale? Bi ikasle, irakasle gelara joango zarete, eta irakasle gelaren mailaren gainean sobre bat dago, sobre txuri bat, esazu irratiko marrazkiarekin. Hartu sobrea eta iriki gabe gelara igo, bale? Bale, nor joanen da? Nor joango da? Entzun pixka bat, hobeda bi joatea, ze gainontzekoak gelan geratu barra zarete probak egiten, orduan. Talde lana da, ongi kudeatu barra daukagu. Venga, bat, bi eta hiru, korrika irakasle gelara. Nola zera kasle dela? Nor daki nola kasle? Ni Kevin eta Juanita. Irakasle dela bakizu dago, Kevin? Toki zaila jarri dugunon, bai? Jope, esatelik. Denak ni, ezakizuten nora jumar ez duzen. Ja, batu. Bale, a ber, gainontzekoak gelan zaudetenak, entzun. Mesedez, saiatu isiltasuna mantentzen ze bestela, zarata hundian zuten dugu hemen esazu estudioetatiken, bale? Orduan, saiatu isiltasuna mantentzen, bale? Aurreneko probara joan dira, zein esan duzute joan direla? Maria Jose eta Maria Jose. Bale, primeran, eta zuek bigarren proba egin behar duzute, bale? Nik esango dizuet esaldi baten hasiera eta zuek amaiera zein den asmatu behar duzute, bale? Bale. Eroriz ikasten da, oinetakoak lotzen. Eroriz ikasten da oinez. Edo eroriz ikasten da salto egiten. Eroriz ikasten da. Oinez. Eroriz ikasten da oinez? Bai, zuzena da! Gaindik duzue bigarren proba, oso ongi! Bale, eta... oso ongi. Jarraian, abesti baten, hirugarren proba, bale? Abesti baten hasiera abestuko dizuet, eta zuek jarraitu behar duzue, bale? Prest zaudete? Bai. Bat, bi eta hiru. Maite ditut maite gure zerrak. Oso ongi! Gogoratzen duzu abestia? Abestuko duzu pixko bat? Venga, bat, bi eta hiru. Oso ongi, hirugarren proba gaindituta, eta hementxe ikusten nahi esazu estudioetatikan ekarri duzuela sobrea. Orduan, irikiko dugu sobrea? A ber, iriki. Iriki. Hautsi lasai sobrea, lasai. Barrengoa mantendu beharra da ongi, a ber. Zer da niretzako nire aizparen anaia? Zer da niretzako nire aizparen anaia? Zein da erantzuna badakizute?
Zer da niretzako nire aizparen anaia isko entzuten hemen gaude? Zer da niretzako nire aizparen anaia? Zer da niretzako? Nire aizparentzat anaia baldin bada, niretzako ere zer izango da? Anaia! Oso ongi, zuzen! Eta ber, urrengo beste galdera badago baita ere, ezta? Bai! Irakurriko duzu mesedez? A ber, Nire opak 10 urte baditu eta nik bi gutxiago, zenbat da nire adina? Ez ondo irakurri. Zein da nire adina? nire aizpak 10 urte baditu eta nik bi gutxiago, zein da nire adina? Oso ongi bikain, laugarren proba ere gaindikuta, ja lau bosteko, lau proba gaindiku dituzue. Eta orain azkenekoa, hau asmatzen baduzue, aukera izango duzue, irratsaioaren amaieran, zuek nahi duzuten euskal abestia aukeratzeko orduan, aber, sorte hon, ekipo. Esan, bosgarrena. Esan Euskal Herriko hiru inauterietako mozorro ezberdinen izenak. A ber, Isko, etorri honean. irakaslek ere lagundu dezakezue pixka bat, Hiru mozorro ezberdin, a ber. Baina euskal kulturako... Karo, ez do balio esatea printzesa eta zombi, izan barra die Euskal Herriko inauterietako hiru mozorro ezberdin. Hiru euskal... Ez, eskeletoa ez da. A ber, hiru mozorro. Euskal inauterietako... Osea, pirata. Pirata balio du? A ber, izan behar du Euskal Herriko adibidez, Joal... Hau bizi. Bueno, a ber, bat asmatzen baduzute, balekoa izango da erantzuna, zeagian hiru gehiegi da. A ber, Euskal Herriko inauteritako pertsonai baten izena. Txirripiri, bai. Txiribiton. Dantzaria? Ez. A ber, irakaslek lagundu dezakezu pixko bat, Erraldoia. Zein? Erraldoia. Erraldoia mino gehiago, bat bada bat oso erraldoia dena. Mino ez da erraldoia, mino gigantea da. Erregea. Ziri. Ziripot, oso ongi, primeran gaindiku dituzue. Pruebak, bostekoa zuentzako orain, aukeratu behar duzue, abesti bat, euskal abesti bat, eta irratsaioaren amaieran jarriko dugu. A ber, aukeratu abesti bat, taldean. Baina hori ez da euskara. Guazeneko zein? Lagunak. Bai. Guazeneko lagunak. Guazeneko lagunak entzun nahi duzue? Bai. Bale, primeran, zorionak ekipo, primeran egin duzue, irratsaioaren bukaera arte entzuten egoten bazarete entzungo duzue, bale? Menga, asteburu hon, primeran! Agur! Bueno, ezin hobeto, burutu dituzte proba guztiak, baiet? Oso ongi, orain hemen izaro kable guztik moitzen dabilen bitarten, Adela eta Amandak asteburuko agenda zein den kontatuko digute, bale? Kaixo, Adela eta Amanda gara eta asteburu hontako plan bikaina kontatuko dizuek. Ona hemen ikitza batzu. Ostiralean, Manuel Lekuona Kultur
etxean El maestro que prometió el mar. Pelikula gaueko 8 ikusteko aukera izango duzue eta 6 euro ordaindu behar dituzue. Larrun batean Manuel Lekuna kultur etxean ere bai familia asoarentzako kutsartzean antzelana ikusteko aukera izango duzue arratsaldeko 5 eta 4 euro ordaindu behar dituzue. Igandea, bi proposamen dituzue, Buka Guai eta Museoren lapurreta pelikula. Arratsaldeko 5 edo Napoleon pelikula. Arratsaldeko 7:30. Biak Manuel Lekuona kultura etxea. Pelikularen arabera 4 edo 6 euro ordaindu behar dituzue. Eskerrik asko. Plan politia, ezta? Plan politia asteburuan ez badakizute zer egin, begira, hemen Manuel Lekuna kulturretxean badago zer ikusiria. Plistik eta plasta, urarekin jolasean. Plasta, plistik, guzti eta guzti. Plasta, plistik, guzti eta guzti. Ibaian, txipi-txapak, harri txapalenekin. Erreka zeharkatu, harri handien gainetik. Betaurrekoak buruan jarri, ondoan zer dagoen igarri. Harriak urrun bota, hori da hori jardiketa. Plistik eta plasta, urarekin jolasean. Plasta eta plistik, guzti eta guzti. Plistik eta plasta, urarekin jolasean. Plasta, plistik, Jarraian, Erik Tenak eta Arnauek gelan lantzen nahi dien proiektue kontatuko digute pixko bat. Zenik ez dut ideirik, zerra izatean lantzen? Ura. Ura lantzen nahi izatea? Ura gai askotarako ematen du, ezta? Gai sakona da. Beharki, kontatuko diguzute pixko bat? Zea izatean egiten gelan? Kaixo, gu Erik eta Arnau gara, eta gelan lantzen ari garen proiektuari buruz hitz egingo dugu, ura lantzen ari gara. Uraren egoerak, aldakizue ura 3 egoratan ager daitekela, egoera solidoa, egoera likidoa eta gas egoera. Ur solidoa likidora pasatzen denean urtzea deitzen zaio, likidoa gasera pasatzen denean lurruntzea deitzen zaio. Gasa likidora pasatzen denean kondentsazioa deitzen zaio eta likidoa solidora pasatzen denean solidotzea deitzen zaio. Aldakizue hodeiak ze egoeran dauden? Orain uraren zikloa azalduko dizuegu. Lehenengo eguzkiak ura berotzen du. Ur likidoaren zati bat ur lurruna bihurtzen da. Eta ur lurruna irera pasatzen da. Eta ziklo honi lurrunketa deitzen zaio. Ondoren ur lurruna igotzen da. Ur lurruna ur likidoan bihurtzen da. Ur tantatxoek hodeiak sortzen dituzte eta hodeiek ura garraitzen dute ziklo honi. Kondentsazioa deitzen zaio. Gero ur tantatxoek kondentsazio deitzen zaio. Gero ur tantatxoek elkartzen dira eta ur tanta handiagoak sortzen dira. Pisugatik tanta erortzen dira euri, elur edo txingorrean. Ziklo honi prezipitazioa deitzen zaio. Bukatzeko erortzen den ura ibaietara doa, ibaiek ura itsasora eramaten dute eta ere bai lurrazpian pilatzen da. Lurpeko urak dira eta ziklo honi itzulera deitzen zaio.
Ze aldaketak ematen dituen urak, Egoera likidotiken, gasara, solidora... Bueno, haze aldaketak. Zu bazen ekiten hau dena? Proiektua lantzen hasi aurretik? Ez. Ez da, konplexua da, azkenean aldaketa ugari ematen ditu. Oso interesantea, egin duzuen azalpena. Eta jarraian, ekaitzek, albisteek eta bitxikeri batzuk kontatuko dizkigu, ez da, ekaitz? Ederki ba, nahi duzunean. Ekaitz, urbildu zaitez pixkoa gehiago, bale? Kaixo, ni ekaitz naiz eta jarraian bitxikeri batzuk kontatuko dizkizuet. Lehenengoa, Manezikien Antartidan eguneko 24 orduetan egiten duela eguzkia. Bigarrena, badakizu lehen bihotz transplantea Hego Afrikan egin zela. Hirugarrena, Manezikien hasiera batean Ipeidorreak 40 urte iraun zuela erori gabe. Laugarrena, mundu osoan bi paisak besterik ez dago non ezin da baita Coca-Cola erosi. Dira Kuba eta Ipar Korea. Eta bukatu dut. Oso ongi, ze bitxikeri interesanteak. Oso ongi, jarraian, 3 gela ezberdinetatiken iritsi zaizkigun grabaketak entzungo ditugu. Izan ere, gu hemen zuzenean hitz egiten ari gara, baina Sazu Irratia eskola guztiak osatzen dugu. Hori dela eta HH bosgarren mailakoak, HH bost urtekoak, LH3C eta LH6akoek berbidali dizkiguten audio grabaketak entzungo ditugu, bale? Zer kontatzen diguten entzuteko? Urte berriun, 5 urteko gara. Gabonak bukatu dira eta tanborra prestatu dugu. Txanoa prestatze gari gara. Saltezka eta goiala, uldinez, balgotu ditugu. Azenarioa eta perrozia margotu ditugu. Eta montalean jarriko ditugu. Tamborra, makilla eta zapia ekarri dugu. Eta zuzen handian akueratu ditugu. Juren Andez eta Daren Muñoz. Eta Ezaiaen hasi gara. Gora danborrada! Godaztia! Kaixo lagunak, gu LH3C elako ikasleak gara. Eta gaur bitxikeria bat kontatzera gatoz. Irratira baldakizu zergatik diren arrosa kolorekoak flamenkoak. Flamenkoak jaiotzen direnan grisak dira, baina jan eta hasi ala arrosa koloreko bihurtzen dira. Flamenkoek lurrazaleko uretako lokatzetan aurkitzen dute algak, karramarroak eta hortarrainak jaten dituzte. Eta uretako lokatzetan
janaria bilatzeko beraien moko luzea erabiltzen dute. Jaten duten janariak lumei koloren arrosa ematen dien. Kolore gaia du eta horregatik arrosa kolorea hartzen dute. Denborarekin gustatu zauzue? Europako proiektua. Gu 6. mailako ikasleak gara eta lehenengo 3 hilabete honetan Europa gaia eman dugu. Europako gaiari bukaera emateko maketa bat eta proiektu bat egin genuen. Taldeka egin behar genuen, 5 talde ginen. Eta talde bakoitzak herrialde bat aukeratu behar zuen, bidai bat simulatzeko. Hauek ziren herrialdeak, Frantzia, Italia, Grezia, Polonia eta Alemania. Herrialde bakoitzaren monumentu bat egin behar zen eta baita ere aurkezpen bat. Maketa Europar Batasuneko herrialde batekoa izan behar zen. Maketa egiteko erabili genituen materiala, kartoia, silikona, tenpera. 3 aste izan behar genituen maketa eta proiektua egiteko. Frantzia egin zuen taldeak Dorrifelaren maketa egin zuen. Alemania egin zuen taldeak Brandenburgoko atea egin zuen. Grezia egin zuen taldeak Panteoia egin zuen. Italia egin zuen taldeak Koliseoa egin zuen, eta azkenik Polonia egin zuen taldeak Palak kulturinauki egin zuen. Agur eta ondo pasa asteburuan. Oso ongi ze gaian hitzak ekarri dizkiguten, ezta? Alde batetik tanborra da, beste batetik ze animalizien horiek, izaro, nahizela guatzen? Arroixa hauek esan dutena, flamenkoak, azte zaitela izena, Europa, oso gai ezberdinektan hitzak baiet. Zeu bazen ekiten flamenkoena? Ez dila arroixak jaiotzen eta gero arroixa kolorekoak jartzen joaten direla? Bazen ekiten bitxikeri hori, nik ez? Ez nuen sekulen entzun da? Ez nekien ze koloretakoa jaiotzen ziren ere? Zuk Dorian bazen ekien? Ez. Eta Ekaitz, Pablo? Ez. Ederki. Bueno, eta iago gotxoren zarete danborrara erako, ez da? Bai. Ensaiatzen hasi zarete? Ez. Haze zara, eta hasiko zaigun hemen txoseikun eskolan, Izaro? Ea jarraian pertsona izkutuari ekingo diogu, orduan kaixa berde astinduko dugu, 2023ko azken irabazlea zein izan zen jakiteko. Eta Mikel, esango diguzu irabazlearen izena? Vale. Venga, irakurri. Isaac Billy, LH3 Olentzero. Olentzeroren astoa. Primeran! Isaac irabazle izan zara, orduan badakizu.
patio orduan gerturatu gure estudioetara eta hementxe izango dozo saria. Eta Dorian, prest zaude asteuntako pertsona izkutu ezin den esateko? Bai. Pistarrixak eman, bestela ez dugu asmatuko, Kaixo entzuleok, ni Dorian naiz eta pertsonai eskutuaren pistak ematea etorri naiz. Hasi ba, nahi dozonen. Lehenengo pista, LH-ko 5Bko ikasle bat gustatzen zaio. Bigarren pista, Donostin dago. Hirugarren pista, talde bat dauka. Talde horretan Arkonada jokatu zuen. Talde horretako maskota da. Zu badakizu zein den gainontzekoak? Bai. Ba, nik ez dut idea zipitzigre ze ote den. Pentsatu beharko dut, buru astindu beharko dut. Badakizue, paper txuri bat hartu eta asmakizunarekin bezala zuen izena bizena jarri, taldea, eta erantzun zuzena idatzi behar duzu eta zuzena bada eta hurrengo astean zure papertxo hartzen badugu, ba irabazle izango zara. Begi zuri zabalak, sudurra gorria, bizarrile artean prestaukat irria. Zapata hundi pare bat, da nire neurria, zapotxi naiz banatorra laitzera herria. Ai zapotxin, ez dago zer egin, irri egiten ez duenarekin. Eta jarraian, Pablok, bertsolaritzako zerbait kontatuko digu, ezta, Pablo? Bai. Kontatu, nik ez dakit ze sorpresarekin etorri zaren, gaurkoan? Ea asmatzen duzuen nor den flekio luzeena duen bertsolariak. Orduan asmakizun bada. Bai. Asmakizun txiste bat, ezta? Bai. Bale. Ea asmatzen duzuen nor den flekio luzeena duen bertsolaria. Eta zer egin behar dugu hemen ere, beste kaixa bat eta izena eta bizena jarri edo ez? Bai. Bale ba, prestatuko dugu zerbait. Begi zuri zabalak, sudurra gorria, bizarrile artean prestaukat irria. Agian egin dezakeguna da, aber nork asmatzen duen erantzuna, eta erantzuna asmatzen duenak aukera izango du esazu irratian bertso bat zuzenean botatzeko. Bai? Hori egin behar dugu. Zorionak, zure urte betetzean zorionak, da urte askotarako zorionak, belarritik tiratzean. Jarraian, Mikelek belarriak nori astindu behar dizkiogun esango digu, ezta? Mikel, nahi duzunen hasi esaten zeinek bete dikuen urteek. Kaixo, Mikel naiz, eta aste honetako urte betetzeak esango ditut. Lehenengo mailan, 19an, Aritz Salas. 3. mailan, 13an, Ales eta Julen. 18an, Carlota, eta 19an, Jose Aron. 4. mailan, 17an, Samuel. Zorionak! Pozak txoratzen atorni ere gaur zure etxera, maitasun loreak zuretzako ekartzera, maitasun loreak zuretzako. Beno eta konturatzerako iritsi gara urteko lehen irratsaio honetara, 2024 urteko aurreneko irratsaiora,
Gustoa iritu zate esazutari lanak iten? Bai. Informazio pile bat ekarri duzu, Uraren zikloarena, lantzena izaten proiektuarena, asmakizun pile bat, txiste pile bat, oso irratsaio poliki izan du da? Urrengo baten etorriko zatea berriz, Bai. Hombre, ez duke etorri, guk hemen tertulia pixkoa behar dugu hitzeiken aritzeko. Bueno, gogoratu ostiralegoro goizeko 10:00 amikak aldera arte, 105.5 sintonian eotez gain, YouTubeko esazu irratiko kanalen ere zuzenen badaukagula eta irratsaioren bat zuzenen entzuteko aukera azpalin baduzute, hor ondoren behin da berriz entzun dezakezue. Eskolako web horrian ere aurkitu gaitzakezue, badakizue, www.sasoetazumaburu.eus atarian. Asteburu hon izan dezazuela, eta gora gure hizkuntza, gora euskara, eta hemen txusten zaituztegu, 3. mailakoek irabazitako, ona bostekoan aukeratu duten abestiarekin. Ongi pasa, disfrutatu asteburua! Agur! Ez dago isiltasun ezer osorik. Maite zaituta maite nozu, hemen gaudela badakizu, jarraitzen dugu izaten, oraindik denok zu.